Egunon, da ongi etorri. Paskoaldeko 3. igandean berriro elkarturik aurkitzen gara Jesusen bai inguruan. Kristo piztua gure artean dago egiaz, batzarraren erdian. Entzugun dugun hitz ederrean, elkar banatuko dugun ogi bizian. Horrela, gu bihurtzen gara bere gorputz berpiztua, gero gurekin eramateko goazen toki guztietara. Kristoren bizia bihurtzen da horrela guretzat sugar eta bultzagarri. Eukaristia ospatzeak bere testigu egiten gaitu. Zutik, eman dezagun hasiera Eukaristiari abestuaz, piztu zaigu gure jauna. Piztu zaigu gure jauna, piztu du salbatzeko. Gu ere piztuko gera, beti betiko. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Amen. hilen artetik piztu den Jesus jauna, izan bedi zuekin. Eta zure espirituarekin. Pasko poskarioz, goretzi ditzagun aita semea eta Espiritu Santua, aintza abestuaz. Aintza zeruetan jangoikoari, Aintza zuri jauna, eskerrak zuri. Aintza zuri jauna, eskerrak zuri. Aintza zuri jauna,
Aintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Espíritu Santuarekin, jaiko aitaren argina. Amen. Aintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Zotik, mesedez. Egin dezagun otoi zenideok. Hoi jainko, postu dadila beti, bizi berritu eta gaztetu dezun zeure herria. Egizu, zure seme alaba ordeko izatea berreskuratu izanaz posturik, usterik sendoenaz, itxaro dezagula, piztuera eguna. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitarte zurekin, eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi bai da, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apostoluen eginetatik. Egun haietan, Pedrok honela hitz egin zion herriari. Abrahamen, Isaken eta Jakoben jainkoak, gure arbasoen jangoikoak, goratu egin du Jesus bere zerbitzari. Zuek Pilatori eman zenioten eta haren aurrean ukatu zenutena, naiz eta harek askatu nahi izan. Zuek santu eta zintzoa ukatu zenuten, eta gizon hiltzailea askatzeko eskatu. Bizi iturria hil zenuten. Jangoikoak ordea, piztu egin du hilen artetik, eta gu gera horren testigu. Badakit ordea zenideok, zuek eta zuen agintariek ez jakinean egin zenutela hori. Jangoikoak berriz horrela bete du, profeten ahoz esana zeukana. Haren Mesiasek nekeak igaro behar zituela alegia. Damu zaitezte beraz eta bihotz berritu zuek pekatuak daitezela, garbi daitezela. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. Jaunari kanta, ona bai da, haindu handia, bere betiko errukia. Jaunari kanta, ona bai da, haindu handia, bere betiko errukia. San Juan apostoluaren liburutik. Ene semeok, pekaturik egin ez dezazuen idazten dizuet hau. Hala ere, norbaitek pekatu egiten badu, orduko gure bitarteko aitaren aurrean Jesu Kristo zintzoa. Bera da gure pekatuen ordaino paria, eta ez gure pekatuena bakarrik, baita mundu guztiko pekatuana ere.
Jesus ezagutzen dugula, ontatik dakigu, haren aginduak gordetzetik. Ura ezagutzen duela esan, eta haren aginduak betetzen ez dituena, gezurtia da. Eta olakoarengan ez dago egia. Haren hitza betetzen duenaren gana berriz, Jaungoikoaren maitasun betea dago egiaz. Hortatik dakigu, harengan gaudela. Jaunak, esana, Eskerrak, zuri jauna. Zutik prestatzen gara Ebangelio Santua entzuteko, aleluia abestuaz. Aleluia, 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 aleluia. Jesus jauna, agerri ezazkigu liburu santua. Zutu gure bihotzak hitz egiten diguzunea. Aleluia, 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 aleluia. Hauna zuekin, Eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa, San Lukasen liburutik. Aitza zuri jauna. Aldi hartan, Emausko ikasleek adierazi zuten bidean gertatu zitzaiena eta nola ezagutu zuten Jesus pistua ogia zatitzean. Hortan ari zirela, Jesus bera agertu zen ikasleen erdian eta esan zien, bakea zuekin. Haiek ordea larriturik eta beldurrak hartuta, mamuren bat ikusten zeudela uste zuten. Eta harek honela esan zien, zergatik zaudete larri eta sortzen zaizkizue zalantza hoiek barruan. Begira nere eskuoinak, neroni naiz, ukinazazue eta ikus, mamuak ez du ez haragirik, ez ezurrik. Nik berriz ikusten duzue baditu dala. Eta hori esanik, eskuak eta oinak erakutsi zizkien. Haiek ordea, beren pozetan, oraindik ere ezin sinisturik eta harriturik bai zeuden, Jesusek honela esan zien, bai alduzue hemen jatekorik, eta haiek arraine errepuska bat eskaini zioten. Jesusek hartu eta haien aurrean jan zuen. Gero honela esan zien, hau da nik zuekin nengoela esaten nizuena. Moisesen legean, profetetan eta salmoetan nitaz idatzitako guztiak bete beharrak zirela. Orduan, liburu santua ulertzeko ezaguera argitu zien eta esan, honela zegoen idatzirik, Mesiasek nekaldia jasan behar du, eta 3. egunean piztu egingo da hilen artetik. Beraren izenean otsegingo zaie bihotz berritzea eta pekatuen barkamena jende guztiei Jerusalendik hasita. Zuek zerate,
gauza hauen testigu. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. Senideok, gaurko evangelioan ere, aurreko igandeetan bezala, Jesus pistuaren agerkunde bat deskribatzen zaigu. Igande honetakoan, Lukasek bi agertze gogoratzen eta bateratzen ditu bere pasartean. Emausko bidean zihoazen distipulu haiek esperimentatu zutena, eta hauek Jerusalenera itzuli, eta gertatu zitzaiena apostoluei kontatzen ari zirela, denak batera bizi izan zuten agertzea. Bi agerkunde, bi aparizio bat eginak gaurko evangelioan beraz. Jesusek aitarengana itzuli aurretik bere presentziaren ezaugarri batzuk utzi nahi dizkio Elizari, beregan sinisten dutenen taldeari, hurbil eta gertu senti dezaten, eta bere presentziaren ezaugarri horiek guretzako ere gaur egun kristau geranantzako ere baliogarriak dira. Joan igandeko evangelioan aurkitzen genituen ezaugarriei, nik 3 hauek gehitu dizkiot. Lehendabizikoa, esan zaigu evangelioan, idatzi santuak ulertzeko adimena argitu zien. Una hemen adiskideok Jesus pistuak aitarengana igo aurretik bere presentzia somatuaz jarrai dezagun utzi digun ezaugarri nagusienetako bat. Evangelioak, itun berria osatzen duten idazki guztiak. Geure buruari galdetu dezaiokegu, nola ezagutu jauna evangeliotara hurbildu gabe? Nola bat egin berarekin idatzi santuetara jo gabe? Nola izan kristau Jesusen jarraitzaile jainkoaren hitza entzun eta ospatu gabe? San Jeronimok esan ohi zuen, idatzi santuak ezagutzen ez dituenak, ez du ezagutzen Jesus jauna. Egia handia, benetazkoa. Jesus jauna eta bere presentzia sentitzeko ezinbestekoa idatzi santuetara hurbiltzea. Bigarrengoa, arrai puska bat eskaini zioten Jesusek hartu eta beraien aurrean jan zuen. Evangelioetan agertzen diren bazkari eta janari inguruko eszena guztiak Eukaristiaren sakramentuaren adierazgarri dira. Baita gaurkoa ere. Jesus ezagutu zuten arrai puska hori jaterakoan. Emauskoak berriz, ogia zatitzerakoan ezagutu zuten. Bia pareko gertatzen zaizkigu. Bazkari edo janari baten inguruan, Jesus pistua presente zegoela ikusi eta sentitu zueten jarraitzaileek. Guk igandero ospatzen dugun Eukaristia honetan zehar, hasieratik bukaeraraino, Kristo pistua agertzen zaigu guri ere. Presente egiten zaigu guri ere, berak presiditzen duelarik gure ospakizuna hartzain on bezala. Bere hitza guri zuzentzen digu eta maisu bezala agertzen zaigu.
eta guretzako bere gorputz santua zatitzen du, Jaungoikoaren bildots bezala agertuaz guretzako. Hirugarrena, azkena, amaikak eta lagunak horretaz mintzo zirela, agertu zitzaien Jesus erdian, kontatu digu San Lukasek. Hirugarren adierazgarria, apostoluen eta lehen jarraitzaileen testigutza. Nork idatzi ditu itun berria osatzen duten idazkiak? Nork eman digu Jesusen bizitzaren, heriotzaren eta pistueraren berri? Nola dakigu guzti horren berri? Nori esker ezagutzen dugu Jesus? Nori esker aitortzen dugu piztuta dagoela? Nori esker aitortzen dugu gure salbatzaile dela? Noren testigutzari esker gera sinisdunak? Akaso errebelazio pertsonal bat izan dugu gutako bakoitzak? Ikustaldi berezi bat izan dugu? Akaso santuren bat agertu zaigu iskinaren baten eta Jesusi buruz hitz egin digu? Ez noski. Nahi eta nahi ez, onartu edo ez, fededunak baldin bagara, Jesus pistuarekin gaur eta hemen aurkitzen baldin bagera, Elizaren testigutzari esker da. 2000 urte hauetan Elizak eman duen testigutzari esker. Ez dugu guk fedea asmatu, jaso egin dugu. Gure jaun pistuak erruki handiaz, bere presentzia somatzeko eta sentitzeko ezaugarri eta simbolo ugari utzi dizkigu. Gogoan izan, joan igandean, Jesusek berak esaten ziguna, zuek ikusi gabe sinistu behar duzue. Ikusi gabe sinistu behar duzue. Eta esaten zigun, zorionekoak ikusi gabe sinisten dutenak. Guk ez genuen Jesus pistua ikusi, presente zitzaigun egin, baina berak utzitako ezaugarrian bitartez dakigu gurekin gaur dagoela. Eta berak gaur ere deitzen digu, zorionekoak, zuek guztiok, simbolo eta ezaugarri guzti horien bitartez presente nagoela sinisten duzuelako. Jesus hilen artetik piztu zuen aita maitetsuaren aurrean jar ditzagun orain gure eskari eta behar guztiak. Bai. Barkatu, lehen da bizi gure sinismena aitortuko dugu bai. Kredoarekin, bai. Sinisten dut, sinisten dut. Aita guztitu, zerurren egitea. Sinisten
gure eskariak eta beharrak jartzen ditugu Jangoiko errukitzuaren aurrean. Kristo jaunak, fededunen bihotzak eta haien gogoak sendotu ditzala. Haren testigu izateko gure eguneroko bizitzan eta aldi berean zeruko ondasunak bilatu eta gureak egin ahal izateko. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Kristok herri guztiei, batez ere gerraren zigorra bizi dutenei, bere agerraldietan ikasle eman zien bake bera eman dezaien. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Kristok heriotza desegin duenak eta gaixoen itxaropenak denak aulez eta zorigaitzeko ez erruki izan dezan eta mundutik gozea, gerra eta gaitzoro urruntzen lagun dezagun. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Kristo jaunak gure elkartea bedinka dezan eta bere garaipena ospatzera gaur bildu garenoi, bakea, alaitasuna eta atsedena eman diezagun. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Jaun ona, entzun itzazu gure eskari hauek, izan gogoan baita ere gutako bakoitzeak bere bihotzeko isiltasunen dituen eskariak. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Onartu jauna, zure elizak poskarioz ekarritako eskaintzak eta horrelako poza eman diozun eskero, emaiozu fruitutzat betiko zoriona. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotzak, jaunagan dauzkagu. eskerrak Jangoiko gure jaunari, Egoki da eta zuzen, egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, zu jaun hori beti gorestea, baina poz handiagoz eta bereziki
Kristo gure Paskoa, hila eta eskainia izan den aldi honetan. Pekatua eta heriotza ezeresturik, berak berritu du ondatuta zegoen guztia, eta beragan izan dugu berriro biziaren betea. Horregatik, Pasko pozez gainezka daude gizon emakume guztiak mundu zabalean, zeruko indar eta ingeru guztiak ere horregatik dute beti zure aintzaren gorespena abesten. Santo, Santo, Santua, diren guztien jainko jauna, zeru lurrak terik dauzka, zure distira, Osana, Osana, zeru goienetan. Osana, Osana, zeru goienetan. Santu zera bai, jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu, ogi ardo hauek zure espiritua isuriz. Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin, kaliza harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez, hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Ogi ardo hauek hartzea, zure eriotza degu aitortzen, zu jauna etorriak tea. Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta pistuera gogoratuaz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartzen gaituzulako.
eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zure Eliza, gaur Kristok heriotza garaitu eta bere bizi hilezkorrean parte izatea eman digun eguna igandea ospatzera hemen bildua. Eramazu maitasun osora Francisco gure aita santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin, eta eleiz gizon guztiekin batean. Izan gogoan jauna, orain dela urte bete, mundu honetatik zuregana eraman zenuen Maritxu Errazkin zure zerbitzaria. Heriotzean zure semearekin bat egin zuen eskero, piztueran ere berarekin bat izan dadila. Era berean, izan gogoan jauna, pisteko itxaropenean joan diren gure senide, Abelino López, Maria Juaristi, Jesus Larrañaga, Juan Azpiazu eta emazte Ana Maria Aginagalde, Jose Juaristi eta emazte Margarita Espel eta seme-alaba Fernando eta Sofia, Juan Miguel Aranbarri, Pedro Mari Aldalur, Koldo Odriozola, Brígida Aldalur, Imanol Larrar, Patxi Larrañaga, Carmen eta Maria Nieves Etxaniz, Abaunz Arregi Zindian hildakoak, Luis Lizarralde eta beste hildako guztiak. Arritzazu zeure aurpegiaren argitan. Eta erruki zakizkigu arren, gu guztiok ere betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren Ama Maria Virginia Doatzuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren gizon emakume guztiekin, haiekin batean gore zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita Jangoiko algustidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Salbatzaileak aginduta erakutziari jarraituz, bildur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emain guzula, egunotako ogia, barkatu gure zorra, guk ere gure zordu nahi, barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzatzu ziten taldian erortzen, baina atera gaitzatzu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik eta emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estu aldietan sendo
betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo, gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zurea dezu erregetza, zurea ospe eta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo, gure jaun pistua, hilen artetik piztu ondoren, jarraitzaileen aurrean agertu eta zeure pakea eskaini zeniena. Begira gure sinismenari eta zure gogoa den bezala, zatoz gure artera eta ekarre zaiguzu pakearen doaia. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, Amen. Jesus, gure jaun pistuaren pakea, izan bedi zuekin. Eta zure espirituarekin. Zabaldu dezagun gure artean, Jesus pistuak ematen digun pakea. Eta ogia zatitzerakoan ezagutu zuten Jesus pistua. Una hemen zenideok ogia zatitua, ogia apurtua. Zorionekoak zuek ogi zatitu honetan Jesus presente dagoela sinisten badezue. Jauna, ni ez naiz inor zun ere etxean sartzeko, baina ezazuiz bat sendatuko nahi. Ekin bidean, gurekin jauna, zurekin bidean, dena da ona. Gurekin bidean, gurekin jauna, zurekin bidean.
gurekin bidean, gurekin jauna, zurekin bidean, dena da ona. Egin dezagun otoi zenideok. Begira bihotzonez jauna zure herriari, eta betiereko biziaren sakramentuetan eraberritu duzunez, egizu irits dadila aintzaz beteko den haragiaren pistuera ileskorrera, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Oharrak, hurrengo ostegunean, apirilak 18, hilero egiten dugun isiltasun zirkulua egingo dugu herriko plazan. Arratsaldeko 8:00-etatik 8:04 arte. Bestalde, hurrengo asteburuan, Karitaseko behar berezietako diru eskea egingo dugu. Eta apaizaren bedikapena hartu horretiken, abez dezagun zeru lurren erregina. Zeru lurren erregina, aleluia, aleluia. Piztu zaigu Jesus jauna, aleluia.
labur bat, badakizue, errenta deklarazioa egiteko epea zabalduri dagoela jadanik, eta eskatzen zaigu ekiz hori jartzea bietan, Elizaren alde eta beste helburuetarako ere baizik beste helburu hoien artean, Karitasi ere iristen bai zaio dirua. Baina zuetako batzuek inguratu dira sakristiera esanez, ez dutela asmatzen ekiz hori nola egin. Badakigu baita ere askotan joaten gerala beste persone batengana deklarazio hori egiteko eta ez dute kontuan hartzen ekiz hori eta ez digute ezer galdetzen eta guri ez zaigu gogoratzen eta orduan hor gelditzen da ekizik gabe. Hor irtetzerakoan papeltxo batzuk jarri ditugu, jakin dezazuen nola egin. Eta beste norbait egiten badizue deklarazioa, gogoan izan esan ekizak jarri mesedez. Bestela ahaztu neri kredoa, ahaztu zaidan bezala, beste gauza asko ahazteko arriskua izan bai dezakegu. Jaso dezagun bai orain, bedeinkapena. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. bedeinka zaitzatela jangoiko algustidunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean, Eskerrak